Zarauzko Eskasti taldea 2005ean sortu zen. Gaur egun 9 lagunek osatzen dute, familia handi baten antzera. Duela 2 urte ateratzuten New Age diskoak definitzen du taldearen estiloa. Beraien hitzetan New Ska Dance musika jorratzen dute. Horretarako elementu ezberdinak tartekatzen dituzte. Bi ahots, gitarra landuak, haize sekzioa, baxuaren presentzia eta bateriaren erritmo bizia. Zuekin Eskasti.
toki Historia eta historioa ez dira inoiz aretoetan kontatzen hartu du erabakia errespeta dezaten portuko antzesleen eszenatoki damuna izen arren biak hartu du erabakia errespeta dezaten portuko antzesleen eszenatokia beteren tokia historia Eskerrik asko. Sustraiak. Sustraie hortzia, lurtze ezean zea. Bat eginez gero, ez dute beste inor behar. Gorantz noaz batera
Eskerrik asko. Txori maloak hitzik egingo eta ez da zer kontatu ez daukalako gaur ere bakarrik egin beharko dulo eta zingo du eskuri mugitu azkura kentzeko Azkura kentzeko Mugak jartzen dizkigun erregimenaren Itante sentimentala izateko txarori Apurtzera gato Mugak jartzen dizkigun erregimenaren Militante sentimentalak izateko kultura txarori Apurtzera gato Apurtzera gatoz Txori maloa mustro bat da txorientzat Txori maloa itzala da azalorentzat Txori maloa estatua da zuaitzentzat Baina protagonista bakarra da kantu honentzat Some say I'm going away to win or lose no matter the way There are so many things to take and I can't beat them well if I stay I don't know how to pray but I'm getting proud about it That is not an option, you got time to fuck soon Your actions right, fucking this with no petty crime Being so wild like that for desire and never make a move by Eskerrik asko.
auzoan hainbat kolore sakrifikatuta ez naiz izango apetxilunen ostontzia euskorra funambulista trafetx baten zikor gogorra orozalen bete uste eta kozorra oker gabilenaren maskorra vuelta eta vuelta ideia berrien bila paragrafoak baina justifikatuta beta aurrekoen optika dauzoan hainbat kolorez sakrifikatuta Eskerrik asko. Denboraren giltza.
Ta biko kontutan berriz elkarri mokoka, hiruan hasten da realitatea. Talde baten alde lan egiten dute eta euskaraz bizitzea arras maite dute, hiruan dago komunitatea. Eta taldean hiruan hasten da baina ez da hor bukatzen. Haro berri honetan berria naiz baina ez nago bakarrik. Preso hartu nahi ziguten, ta bai lortu ere. Irudiekin mundu berri bat osatzen hasi gaitezen behingoz marrazten. Berri honetan berria naiz baina ez nago bakarrik. Eskerrik asko.